Txorienetarrak, Patricia Viteli, eguerdion eta ongi etorriak gurera gaur asteazkena eta errezeta tradizionalen eguna, Patri. Gure burmuinean hori iltzatuta dauzkagun errezeta horietara joateko garaia da. Eta gaurko gunean hori gartza izkizu, antzinako liburuetatik ataratako errezetak, etxean prestatzen zirenak garai batean. Horrelako gauza, simplea, gaurkoa simplea ez da, justo. Gaurkoa lana dauka. Baina, osagai hau etxien aukitza ditugunak, ez? Bai, ingo dugu olako Juliana sopa deitzen zana, eta honek zaukan berezitasuna xerra finetan moztuta juten dielako barazkiak, baina bi errezeta batean jongo dira. Alde batetik eukingo du sopa bat, barazki sopa bat, eta ero oiasko erre bat, eta hori dena batean ingo du. Hori nirea. Zegero, Patrik, zerbait gehiago badauka, hori Italia aldera eramango gaituzu, ez? Erromara bai, betiko errezetak ez. Legatza erromatarera da. Izenan jatorri, ez dakit nondi datorre, baina da. Beti etxian jan izan dugun, lehatza arrautz estatuta, da frikituta. Eta nik ez da izatik izango, erromatar. Ziur zerekusi daukatela norbait Italiara jungo zan, erroman han horrela dastatuko zuen, da Da hola, nekarri zan, ikertuko, baina lehenko zigorren errezeta botako. Erreza eta horrela iko du. Lehenbizi, barazki guztiak, hau da, asa, letxuga, zenarioa eta zerba horri mamia, xerra finetan moztuko ditu. Gero lapiko bat zubizian jarri olio pixkatekin eta bertan oiaskoa gorrituko du. Atera oiaskoa eta barazkiak 10 minutuz erregozi. Berriro oiaskoa barrura, urarekin estali eta ordu erdiz egosten utziko du. Atara oiaskoa eta litro erdi salda eta oiasko erditi moztuko dugu eta kurinarekin igurtzi ondoren salda horrekin belute bat ingo dugu. Belute hori oiaskoaren gainetik bota, gero gazta eta urtaia espikoa eta labean gainerre egingo dugu. Zerbitzatzeko garaian alde batetik barazki sopa bat izango du eta bestetik labean erretako oiasko berezio. Osondo. Orduan, hasiko naiz hoxe, nik gaina errezeta jartzen duen eta hor bitxia egiten zaio jendeai, eta nik, ohitura badaukat, nire sukaldari lagun batek egiten zuen purea egitean lantaldean dako beti letxuga, sobratzen zen letxuga. Ja, ikusio da, oiasko errea esan dagoenez, igual gero entzala baten biuzku tipuleta eta letxuak. Ez. Guk, nire etxean, letxuga holan pixka zarra baldin badukat, eta barazkien purea egiten badut. Hor, umei, letxuga hau, Julian holan hartu eta purean sartu egiten diet, eta hemen ere, jungo dira barazki guzti hauek, Juliana eran xerra finetan moztuta. Honi hemen, 39 horri aldera noia, ze zigorrek, Castillon errezeta bat egin bidau, liburu honetatik, ataratakoa, Manual de Cocina Económica Vasca. Joan zan urtean, denbora dixan txorien, egin zinun Castillon txipiroia bebai. Bai. Oso goxuak, txipiroiak bere tintan, eskuragai baukotzu eite benaieran, eta gaurkoan Juliana sopa. Ostras! 6 pertsonan dako, 3 oiasko oso! Jamainuan, 6 pertsona! Baina... Jatun! 3 oiasko? Karo, bako izan dako erdi bat. 6 gehi pertsonan dako... Geidana. Sopa ura da, Patri, ura eta betu, asa, letxua, azenario batzuk, zerbait jan beharko dute babiek. Oiasko erdi bat, zeinek ez du jaten, holan... Momentutxo baten goxe, pixkate apetitu. Hemen gainera esaten dago, ez? Pentsatzen bozu, oiasko erre batzuk jartzeko, hasierarako aurreko plater bezala, alain Juliana sopa bat. Claro. Eta bi baten egiten dituzu, gaina hori, oiaskoarekin, ingo du lehenko salda bat. Igual esaten zauen oiaskoek honek pikantoiako txikitzu. Oiaskoa jartzen badu, lehen jartzen zioten. Pikantoia ero ez, oiaskoa. Ez olako kapoi bat, baina oiaskua. Eta, egia esan, gero hori murriztu iten da, eta, belutea ez dakizu entzako lehen belute esan dut, laburpenean da bexamel bat bezala, baina oinarrian, ingo duna bexamel bat orioarekin, irinarekin, eta ero salda honekin. Orduan izango dalako saltza lodi bat, baina esnerik ez dara mana. Azarekin nahikoa. Azen horiak ere, Juliana eran ero moztuko diot, holan makiltxotan. Eta, itxura ematen jungo. Hau, aurren egin behar da, ze gero askarri gorrituko da oiaskoa zubizian, eta gero atera eta hemen erregosten jarriko ditu. Osondo. Jose Juan Castillo izan zan, Euskal Sukaldaritza berriaren apurtxo bat,
mugimenduan parte 70. hamarkadan Subijana, Berasategi, Arzak, Argineno da, maisu honein danokin batera, eta bera bizi izan da, Parisen, Madrien, eta bizi izan dakoa, eta gero 80. hamarkadan hartzen dau bere emazteakin, Anamarikin, Casa Nikolasa jatetxe ospetsua. 86an hartu zuen. Hori da, 86an da, 2010an itxizaben, jubila hoin zan, da esan zaben behitxu. Pertsena jetxi, eta etxera, eta deskantzatzera. Zain beste urte ustien be, biada. Hor, bakizuz esan zen, graziosua zen, honen etxera jute zen, Albako dukesa. Beti oportan entortzen zenean Donostira, honen etxea jute zen, bere txipiroia jatea. Bere txipiroiak, hori, eta itxi zuenean, esan zuen, eta kondesa, egon lasai, zure etxera jun bar badut txipiroia prestatzea, jungo naizela. Baina, hone zan oso tipikoa, kokotxak eta txipiroiak sekule zintzia falta. Eta hone Nikolas hartu zuenean, horraz izien, Arzakekin dauna sukaldaritza berria. Eta bere betiko bezeroek, esaten, baina gu betiko lehengo errezetak tradizional nahi ditu. Eta bai, esaten zioten, pixkat hor geratu zala, pixkat tradizioan bera geratu zala, betiko errezetak gordetzen, eta besteak Arzake, Subijanek eta guztionek berritzaile egin zuten, eta bera pixkat hor geratu zen, baina jenteak eskertu inzion. Eta gehiago, gaina, Subijana eta ondo jatea eta betiko errezetak jatera beregana juten ziren, ez? Eta alde hortatik oso maitatua. Pena, 2021an hil zan, eta, irakurtzen gaur ni egunkaritan da gertu zirenak, berataz izteiten Hilario eta Subijanak eta berataz esan zituztena, hori. Tipo maitatua, eta sukaldaria handia. Osea, hil 2010an utzi zuen Nikolasa, baina sukaldean etzan gelditxu. Imaginatzen dut. Hori gainera batzutan, odolian edo barruan dator, eta gainera berai familixatik etorten jakon, ze beraitxa Jose Castillo. Atzo bere maionezen gendun. Jose Castillo lehena. Bera Bermion egon sukaldari bezala, da gainera idatzi zitzu liburu batzuk, eta liburu horrein artean joan zan, deitzen da, recetas de cocina de las abuelas vascas, hau da, amama euskaldunen, errezeta liburu bat idatzi zauen, gainera joaten zan, ego euskal herrixan, probintziaz provintzia, baserriz baserri, da horrek errezetak jasotzen, beraz, errezeta tradizionalen hor, amodioa hortik etorri konte da, bera itxatik edo. Bakizu ze anekdota kontatzen zumerak, ez? Bera juten zala eta esate zitu, hiriburuetan, derrietan lehengo, eta hor, kale hortan dago emakume bat oso ondo kozinatzen duela, eta asko ibaltzen da sukaldean da, trin bera jotzen zuen, eta bitu gure, naiz, Jose Castillo, sukaldaria, eta hemen liburu bat idazten antzina, baina liburu aparituko izute, da ez daukago horik ez, etxe jun da ezerrez, baserritara jun, etorri sartuz barrua eta salda pixkat hartuko aldezut ez da izer da. Jak beti zerbait eskaini ez dakizer, arek dana, irekitzi ziotela, inungo arazoik ez da. Baserrixetan basauela. Baserrixetan filino hoea zeuela, gaur egun esango dela, baina etxe mendibilizela, eta inok ez ziolatea saltzen, da eroan, gazta pixka jango zu, eta pixka da txaketa. Igual irixetan edo, herri handixetan, jendia mesfidatu hau esan edo, ez? Ez da izango da, hau etorriko da guri hemen, ez da egit, Biblia gero saltzen, euskal dozerta da torre. Berak bai, esaten zauen, jendia oitxuria zaukana, ez? Bebe garaian bai, hori, Greziara da, Erromatara, eta joatera mundua ezagutzera, da bertan jatera, baina gero, etzabiela, ez dakit, sedain, edo, ez dakit, abadino ezagutzen. Olako, herri txikixak eta, berak esaten zaben behitxu, merkiaua, hobeto jangozu, eta lehengo geuria ezagutu, da gero, joan zaitxe kanpora. Hori da, baina nik hori nieko araiko izen bat alde izan diet. Hartu da, Zaldibiko festa eta. Non da hori? Non da Zaldibi? Hori askotan. Baina hori, hogeita gutxi urte genuzkanean, oine, jakingo dute, baina holan ibiltzen, ni kotxe karretatara eta horri ibiltzen ginen, herri. Eta kotxean loin eta gero etxera martxa. Eta, baina, kuadriako askoi, eta kuadriako, inguruko pila bati, Patri, zure inguruan behazten zara eta holan, galdetzen azten zara. Elizondo nun dago, eta batzuk, Nafarroa, ez? Sorpresia eraman gozo. Hori, harri dau. Baina Tailandia ezautzen dute. Hori da nok. Baina hori da bitxia, ez? Ezautzen dute ez da, egondien munduko ez da izan bat ogitan, da bertakoa, kanpoko tokiak oso ondo da, baina bertako ere ezautzen. Gero batzuk teoria, bakitzu zein ezaten da, adibidez, mutilak. Ure derran ez dala egon segula.
Gero hori, zuk ez duzuna, Tailandian da, Kolombian da, handik leku batetik bestera, eta berak esaten dau, ointxe gaztia dela, badoiala, beste leku batzutara da, gero ja, sarra danean da, seme alabak eukitze itxutenean da, hor urbila hori biliko dela, hori da bere teoria. Ez da txarra, egia esan, arrazoi pixka badauka, gure etxean kontrako pasada, ze gure etxagin arrebak, oin edozi du, nolako bordatxo bat, etxetik 4 ordu terdita, Piriniotan mendik galduta da. Bueno, haupa, Alberto, ia txapeldun bat. Ez, zu Alberto ez, beste Alberto, nire Alberto. Bueno, teoria asko dauz, bidaietan eta inguruan, baina guk hemen txorinetik, bultzatze dugu beti, gure aldameneko herrixak bizitatzea eta tokiko gastronomia ezagutzera. Bai. Ze hori, imagina, dana ez dira karbonarak eta pizzak eta udaberriko biribilkiak, badauz hemen bai, betxu zaldibin mondejuak eta horako, gauza goxua bai gu badauzkau, da herri asko aldatzen dienak. Bai. Orduan, liburu hau politxa izan bida, recetas de las abuelas vascas. Bai, nik etxean badaukat. Uste gaina ziela, zeban, provintzika zijoan, da gero zeuskala Bizkaikoak, Gipuzkoakoak, Araba eta Nafarroa. Bai. Dauka ego Euskal Herrikoa bakarrik, bai. Bueno, hemen barazkiak, asa, letxuga, azenarioa eta zerbaren horri mamia bakarrik. Juliana eran, hau da, xerra finetan moztuta. Oin, oliba olio txorrota hon bat, hau zubizian jarriko du, gatza botako diogo iaskuari, eta gorritu ingo du alde guztietatik. Atera ingo du, eta gero barazkiak hemen erregosten jungo gara. Patata ikusten dugu, patata hau este hau karratutan ingo dugu, eta hau jungo da, gero, behin saldarekin da busti ondoren, patata barrura, eta orduan, gaurkoa da plater bakarra, baina bakarra, Eta ginunez hau egaluzian potuak itxeko, esan duzu, Hombre, lapiko, bai, handia behar dut. Oia eskuantzako, ez? Bai, ze, bentana sartzeko. Eta, horan, kurizia bezala, segatxik zerba horrixak ez? Bakarri mamia. Jose Castillo, segatik. Errezetan agertzen dalako. Nik jarraitzen dut, nik dena, egia esan, errespetatu inbida. Ostoa sartu ingo nuke. Baina horra agertzen da, penka de azelga. Eta 3-4 bero agertzen dieta, nik, zer esango diezu, zu baino gehiago dakien bati. Eze bez. Zixildu eta bakasuein. Hori da. Juliana sopa ez da Juliana izeneko neskatila batek asmatu zauelako. Julia Roberts, ez. Ez da, esan. Baizik eta, Juliana eran mosten dielako barazkixak, ez? Hau da, zati luzenga eta finetan. Eskerrik asko. Horretarako, ze bieda, labana, zorrotza, lekua, bai lan, ostopo barik. Ba, egia, hor taula batzu, nik batzutan ikuste ditu, saltzen ditu zelan, taula batzu, sukaldekoa eta esatezu. Hori gazta mozteko izango da, ez. Eta gero taula bat, egonkorra eta haundixa eta, ez dakit, bidezkoa, ez? Ikuste dituzu horrek, truketza duzu da, taula txikitsuak. Estiena bape, egonkorra, labanak, kamutzak, zait. Taula bat, ez danean sartuta dagoenen daukertzen azten danean, trukoa, taula beti egonkorregoteko, trapu bat azpian jarri, bai. Hau ez doa inora, hau gaina ez da mugitzen. Orduan, trapu umel bat, ero, sukaldeko papela bustita ere balio du. Ekologikoki, hobeto trapu busti bat. Eta Juliana eran mozteko, hone barazkixak apurtxo bat biribilkia dienak, azenarioa, tipula, da olakuak, erditxik moztu, eta, alde zapaletik hori, oinarri bezala jarri, eta hor baia, hortik aurrera moztu. Bai, beti kontu zibili bestela horrek dantzan egiten dute, eta labana, guk esaten da, sukaldariak, labanak askotan ez dizu moztuko azenarioa, baina zamarra heltzen duenean ondo mozten du gainera. Bai, nik baiet esangot, bai eskoa emongo. Bai, asko moztu naz, ere bizitan ziara aspalien, nazela mozten. Aurtengo denboraldian ondo goaz, isilik. Esaitxe gafia izan. Hau, ez da gurra baina? Bambua da. Hau da. Enoa burua ekutzen, Bueno, bai. Ui! Bueno, bai, venga, egurra. Elikagai motxeko bai, Juliana era ez da inoiz konfundidu bier luma erakin, ez? Luma azkenian, askoz be finaua da, luma bezala, eta gero ezagutze dugu, burrunua zedarau, da txiki-txikien ja, iargi erditan, eta, bada, mosketa modu desberdinak. Baina naiz eta izena teknikoki ez jakin,
ze beti izan duguna, eta lehen baserriko amamai buruz egin jogula berba, nire amamaterek eta nire amama Juanik ez dakile brunua zedan, ez dakile Juliana igual jarriko txiki dakite egiten, eta txiki, xerratan, hori da, zati luzen gatan, da, jazta. Gustatzen zaidana da, nola esaten da, liburu batzuetan, agertzen da, kraskatua patata, ama estilora. Kaskar modo madre. Txaskar. Kraskar. Eta nola, modo madre zein da, ba? Porru patata egiteko. Bai. Baina ez nakixen zaula holan modu tekniko bat. Nik ere, baina liburu batzuetan antzinekoetan horrela agertzen da. Kraskatzea, ama erara. Beitu. Eta suposatu nuen, horregatik dela, sekusten di errezetak danak non lekapatatak, porru patatak, eta nuen agertzen dien olako almidoia botatzea nahi duzun. Eta horrek, saltzia eta sopa horrek loditzeko. Eta zigor gaur, asteazkenak betiko errezetak ekartzen ditugu, baina nik ontxe galdera honekin emango zut aukeria, ez errezeta tradizional bat aukeratzeko, baizik eta zure gustokoena. Zein da, gehien gustatakatzun sopa. Ostra, arrain sopa. Arrain sopa? Bai. Dotore, Bai, oin holan bote prontoan esan data, ni oso sopa salea naizela kontutan izan, eta arrain sopak gehiago krema badala. Hor zanatzen badu? Bueno, kremak eta sopak nik uste dut multzo berdinen sartu gehikela gai honetarako, Arrain sopa. Orduan, arrain sopa. Nik igual hotzaldera joango naz, salmorejoa aukeratuko. Baina, arrain sopa urte guztien zehar jana duzu, eta salmorejoa, bai... Bueno, udan, egisa da, igual negurako kalabaza sopa. Edo kalabaza krema, nahi gustatzen jat, pila bat. Eta Jose Castillok, gau da, berataz, bere inguruan, gabizen ondan, berak esan zauen, 2010an eskaini zauen elkarrizketa baten, bere ustez, horren kontsumoa pila bat jeitsi dala, ez sopana eta puriena eta kremena, ze gaur egun, etxien baukau berogailuak. Eta orduan etxera heldu, eta bero gauz, batzuk, naiz eta abendua izan, mangamotzien dauz, gure alez ezala. Baina hori urte guztian, alez da rara habiliz, no da? Rara habiliz, baina horrek, ez dauke hotzik, ez dauke biharrik gorputza berotzeko. Eta sopak egia. Eta sopak orduan esaten da, eba. Bai. Hori da Jose Castilloren ustetan. Teoria. Nik uste dela nagikerixa eta jendeak nahi xagoela beste gauza batzuk jatia. Baina egisa da, basauela garai bat, sopak eta izaten zela, gauza eta faltzeko eta isa egun edo gauero, porru patatak, saldatxo bat, nira mamak beti txeitxu, ogi pusketakin, bai betxu. Ale sopa salea da. Ale, zemen jabe, mangamotzian, baina sopa salea. Hori beti izan bida. Hor, Patri, ez dakit, Japonian izan zinean, aukera izan zenuen, bertako etxe tradizional bat bizitatzeko, eta antzinakoetan denak zeukaten, olako bainera, olako kupela bat izango bazan moduan, eta karo, aneguan hotza iten dau, eta ura berua gorputzari buelta emateko kaletik hotzetan egon da gero, oso ohikoa da Japonian gauero bainu bero bat hartzea gorputza berotzeko. Eta zan, egia da, hotzikarakin ero basaueten hori gertatu zitzaidan, egun baten, menditik izostuta etorri bainera berotu, sartzen zara, eta horre bezala esmantarik, ederredoi nordikoa, ezer, ur beroa bezala esaitu berotuko ezer. Hor berotu, ondo lehortu, eta gero ederredoi nordikoa, eta ondo daki hori asko honek, eta sopa honek ondo dakixe. Bai. Urak bezala, lapiko bezala, ez dutzula ezer berotuko. Sopak jatia nabe asko jeitsi dala, jendeak erlazionatzea ditxulako pobreziak. Nek pentsatu dut hori gaur egun ez dala gertatzen. Arrain sopa bat? Betxo, arrain sopa aipatu dugu lehen. Hori ez da txiruen jana deixa, precisamente. Eiten zu arrain sopa bat olan, horre lehatzan kotia eta lengo errezetatan jartzen zen. Bai, sartu, iru, sapo, lehatzko gotia, eta ostra. Konturatzen zara lehen merkia hoa esala bizitza. Bai. Eta, hori ez, modan ez dauzela sopak eta nik Instagramen indot olako serie bat edo. Bai.
deitzen dela kremitas kalentitas. Eta orduan hau kapitulo desberdinak itxen. Hau da, krematxo berotxoak. Krematxo berotxo. Hoize gaizki jaten. Eta bueno, baina, erderaz. Eta orduan kapitulo desberdinak nabil igoten da. Bata da, bainana, bestiana kalabazinana, bestiana kalabazana da. Holan, desberdinak nabil jaten, eta kristoneko arrakasta da biza izeten. Bai, oza, jendeak kremezalea da, Bai, nik ez dut gauza simplia guaz, ikustezu gero errezetak, ingot, gaztatarta bat tematxeakin, ingot ez dakizen. Eta gero, arrakastak geixen daukana, pure batzuk. Bai. Ba, pentsau. Baina, zenba jente, likatzen dan purearekin, bueno, bat, ez ikasle pisuetan, eta bada zerbait oso klasikoa, erresa da nahi hori ikasten dute. Purea, gaurko ikasle pisuetan, pasta tomateaz, arroza tomateaz, baina pure bat nonek itzen da. Pizka zaindu nahi du da, kuiatxoa eta gaztatxo horiek irukiena, pilo bat, hori klasiko handi bat, hori pila jaten dute. Erresa, merkia eta barazkia jaten nahi zara, osasuntxua, azkenia. Ez dakik galetuko zan, ere lehengusina Helenek 18 urte bete itxu? Bai. Eta hor joan jaku, Salamankara ikastera? Nik, araitzek, alaba, Hernan imizida, eta datorren urtean aukeratu dituen karrera nahi, datorren urtean, bueno, aprobatzen badu. Danak Euskal Herritik kanpo? Universidad, ez, danak Bizkaian. Hau da, noren etxera etorri behar da, bizitzera? Zigor iturrietara. Eta ekita alur daude emozionatu, araiz gurekin egongo da! Araiz eta berre mobila. A ver, zein ikinen kasu gehiago. Baina, bueno, araiz, egurren berrizu, nik. Bueno, bai, etxera etorriko da, orduan, bueno, noski aukeran, ez pixu bat ez du jarriko Bilbon, aitan, etxean, Bilbontik ordu erdiro. Aitatxokin ze ondo... Ondo jango, berak ez dago aukiko horreik pasta tomatekin da, arroza tomatekin. Zigorren etxean ondo jango da. Baina hori jaten dugu bere etxean. Bai, baina, bueno. Hori ere eta oso goxoa da. Bai, noizian behin baina. Ikaslien menua da hori egunero. Eta hori da sopak, sopak eta kremak eta zenbatean jate dituzu. Onartzen dut oso gutxi jaten ditu. Hain aizalea. Eta egie umei eta astean birritan ero jaten ditu kremak eta sopak. Etxean birritan egoten die, baina aita, nik ez dago ez, baina nik letxua jango dut osasuntxua dela. Eta ni ensalada. Beti etxean ensalada dago, beti afaltzeko bai. Krema zein sopa egon. Eta beraiek krema eta sopa jaten dute, eta nik... eske... Nasalia... Behar da kruntxe egitea, nik koska imarriat eta... Ogitxi gorki batzu... Baina orduan ja ez da hain osasuntxu, ba? Orduan ja aldatu asuntua. Baina... alternatibak, hementxe. Ez dakit. Bueno, hemen oi askua barrura barazkikin. Eta hemen salda bat... Bueno, erabile aldugu salda bat, baina ez dauka zentzu askorik. Azkenean, salda orain ingo dugu oi askoarekin eta barazkiekin. Hau, erdi estalingo du, tapa jarriko diogu, eta zutara. Iragiten azten denetik... ordu erdi eta patatekin bat. Eta gero, bueno, horrekin ja sopa izango genuke egin de, baina bigarren platera falta. Hori, ikusi beharko dugu, hoxe, honek hemen. Ordu erdi. Pixua dauka. Ordu erdi egosten utzi ondoren, patre jarraituko du kontu kontari, eta errezeta honekin oraindik lana badauka. Gure Jose Castillo, errezeta trinkoak itez ditu. Bueno, aurreratu ditu gauza batzuk, Ordu erdi, bueno, 40 minutu azkenan joan izaigu pixat. Oiazkoa, hemen daukagu, egosita, gero, hemen daukagu sopa juliana izango zana, eta hemen, salda, pila bat genukanez, ingo du beloutea. Eta horretakora, indu duana da, iragazi hemen duko salda pixka bat, eta jarriko dugu hemen. Hau, bueno, horre entrevista hortan itezi dutena Jose Juan Castillo iberaitxakin, esate, bueno, eta hemen, 3 lauko jarraka da olio botako ditu, baina guk horrela esaten du, baina beti errez botatzen dugu olioa. 3 lau jartzen ditu, baina botatzen dugu olioa, beldur gabe, Eskusa balazia. Oliba olioa. Eta hori, parre eman zidez esanen, ni behin baino binetan, argina noi ikusten dazten. Lau olio txorrota, koiaraka da hemen, lau botako ditu. Bueno, zigor, ez dakit, kantidadia subjetiboa da. Oso. Lau koiaraka da, karo, dauzkau. Hauek? Hauek? Koiarakada esaten danean, un dia suposatzen da. Dauzkau. Hauek? Orduan bakoitzaren apetituaren arabera bat ero beste da. Karo. Bueno, normalean, koiarakada bat izaten dira gramoak nahi dituzun nentzako, koiarakada bat 15 gramo izaten dira. Zapala bada, irinana ero 10 izan aldire, baina bestelo lan, handia bada 15. Orduan hemen, belutea itxeko, gurinik ez du erabiliko, baizik eta irina,
hemen ondo disolbatuko, eta ero botako diguna da, hemen gordetako salda. Salda honekin busti, eta berez errezetan jartzen du. Eta gero gainetik gazta edo urdai azpikoa bota... Edo biak. Hori ez du jartzen, baina ni bia botako izki badezpa. Eta labean, zu bizian gainerre. Orduan, boixe, nik bia botako izki badezpa. Bueno, ez da sekretua, euskal gastronomia dela, munduko gastronomietatik edo, apresiatu eta netarikoa. Apresiatuena espada. Hori da. Eta aurkitzu geikela Euskal Herrixan, Euskal Jatetxe, pila bat, baina Euskal Herriko mugetatik kanpo bebai badauzela, hainbat, ez? Beitxuko Salamankan batean badauen, lehengusin handako, lehenendako. Baina, badakit Bartzelona eta Madriden badauzela jatetxe pila bat. Hortik, aintzinena, sarrena, 1942an, zabaldu zen, Bartzelonan. Hori zen, El Chato. Ez dakit izena oso euskalduna dan. Bueno, Chato... Chatua? Gure inguruan Chato bat, beti, Chatoen bat, Chatu, Bai, izan dugu. Julen ekora ukizuen eskontza bat, bai. Chato baten. Hola, etorri izan da Chato baten, etxe handi baten. Bai, argazkiak erakutsi zituen, da gero lako baserrizar baten zan, da, bai, gaztelua omen zan. Hori da, nahi baduzu Chato deitxu, holan ez dakit. Izango zan... Sofistikatuagoa edo. Argazkietan ikusten ziren fantasma guztiegatik, mamu guztiegatik izango zan ikusten. Chato deitxu ziotela. Bartzelon, baduz beste jatetxe batzuk holan euskaldunak, hau, Chato, jatetxe esan gehiago, kamioilariena, eta holan eguneko menuana, da oso etxeko jana izan, baina lapiko artien. Eta gero dauz beste batzu, pintxuenak, adiz, maiteak, eskaintzaitxu da erretegi bat, ez da eskaintzaitxu, 80 pintxo ezberdin. Aldauzka? Ez dakit, danak egun berdinen ingo da bien, baina 80 pintxo desberdin eskaintziak. Hau da, barra gainean izango dituela, eta piku errez, edo gehiago, eta gero beste beroa momentu nitxeko. Horrela izaten da, baina ala ere, hasta gri bat iruditzen zait. Asko da. Asko. Ez dakit, zema sukaldari gongo dien horren atzi, baina erretegi bezala bebai. Antolakuntza ona. Funtzionatzen da. Gero irati, hori 1986an, ireki izan, eta, da gehiago, errezeta tradizionalak eta, eta gero badauz, berri xauak, eta teknika berri xak eta erabiltzea dituztenak, edo euskal sukaldalitza modernora jotzen da bienak, ez? Eta batek, badau bat, 1985an zabalduzena, taktika berri, eta bertan esaten daue, itxen dauela, Donosti estiloko patata tortilla. Zein ote da baina? Eta Donosti estiloko patata tortilla dao? Bai, badao estilo bat. Nik ez dakiz zein dan. Zuk ezagutze dituzuelan Euskal Herritik kanpo euskal jatetxiak eta? Beti juten zen, nik uste dut, hiriburuetan batez ere, Kanariar uartetan da badaude hainbat, ora juteza da. Aitona. Izenak oso euskalduna dira. Edo maitea, olako baserri. Eta gero dauzkatena da hori, recetas tradicionales vascas, olakoak pila bat, gure sukaldaritza jendeak, ezagutzen du eta maite du. Errezeta hontan gero jartzen du gurina igurtzi ondo, gurin urtu pixka bat gainetik botatzeko. Orduan, garai bateko errezeta beti izan duguna. Lehen lanak ere ziren gaur egungoa bezala, fisikoa gehiago lantzen zan. Orduan, ez da noten ardurai normalean, hauek erre egiten ziren. Hori da. Orduan, alde hortatik, eta oin, gazta, eta urdai espikua. Egia da, nik bitxiek ezaite, gazta, ez dakit olako errezeta batean, garai horietan, gaur egun gazta da nahi botatzen zaio. Baina lehen, oiazkoarekin da gazta. Lehen iria zabal gaztaban puxketatan janda postre bezala edo lehen bizi bezala, baina... Mira, keba? Ez dauka holan. Ez da asko jaten, zigur nik, Japonen egon nintzen nian, ikusi nagoen jatetxe euskaldun bat. Eta izena? Karo, euskaldun gastronomiak marka dauka, eta horrek saltzen dau, eta eure badak ez, hemen dauen gastronomia da, garrantzitsua dela, baina gero, azten zara, karta ikusten, da gero hor agertzen zan paella, gazpatxua... Patatak herri esarrera da. Dana, apurtxo bat esan da, mezklum, letxuga bezala, baina, Euskal Herriko errezeta bezala saltzen zabien. Nik uste, eske jendeak ez du identifikatzen, baina hori leku guzti, eta juten zara ez da ginoa... Ipar Tailandiako errezetak, eta igual... Eta bereik izango dute. Hau ez da iparraldekoa. Bueno, guk labean daukagu... Sopa egin da dago. Sopa nahi duzu eta estatu alda, hemen daude patatak,
bota ditugun barazki guztiak. Baina igual itxoinengo, ez? Baina itxoinengo, bueno, labekoa, goitik grilla tope janderrita, azkenean bakarrik gorritu bat eman nahi digu, eta, hoxe, 50 minutu begiratzen joan, 250 gradutan daukat, topera, eta gorritzen danean, etorriko gara, aurrena sopatxo beroa jaten, da ero, oiaskoa. Ona, gaina menu bat osua. Patri, esan duguna, behitu, ingo duguna da, gure etxien bezala, sopa zuretzako, eta niko oiaskoa jankot. Ba. Bueno, a ber, nahi izan eskero, Tratu txarra pentsatzen jat baina. Bai, bueno, bia bientzako. Hori da. Hemen, bitu, hau, sopa, Juliana sopa, alde batetik, gure Julianak aurkeztuta. Gaina beruak, oza, eskuak berotzeko gai balixo dagoena, holan aspitxik. Eta bitu, holan, saltzea pixka botako dira. Eba, hau, eguneko menua holan ona, Sopa bat eta bioskoa, zer, txartu ala? Ona, esan dutu baina. Horregatik, bitu. Zuk orain eskontzako menu aukeratu behar duzun hortako honetezan. Juliana sopa itea balda gazu, Hemen daukazu, gure Juliana sopa, eta bi zati dira. Alde batetik sopa, eta bestetik oiaskoa. Eta orden horretan jango du, ez? Ba, bai. Sopa, atzera, hemen, pixat, lior. Eta hue. Alesek ongi salda probatu du, eta esan du oso nadora, Ostra, oiasko gauzu, Ale ba. Zurrupatzen o zurrupatu gabe. Zurrupatu inbiko da, ze bestela, erra ingo gara. Zurrupatzia badauka zentzua, Ostu iten da zerbait. Nahi goxua. Oio. Hau ni jan. Oso goxua. Zerba horri mamiak bebai. Ona. Nabaritzen di, Bai. Maten dio zaporea zerbait. Tantxo oiaskoa. Ostra, berua. Hori bai. Irakiten onda. Zespero zinun ba. Bai. Guri gaurko menuan hori, bakarri falta zegoen, arraina. Arraina? Erromatik ekarritako... Nik ingot? Arraina. Bueno, ekarriko atzut betiko errezeten artean. Arraina legatza. Erromatarera. Ze ona. A ver. Hau bai ona. Desegin itenda gainera. Bai. Gordoko ez da zu tapertxo bat, hori bai da... Kau, zure izin dizut esan Alberto izatea pikatu egiten duela. Kak. Ez du pikatzen, Eta, bueno, egon gara ikertzen hori erromatarra nundi datorren, ez? Legatza arrautze deitzeko. Eta antza, ez dakit, tempuratik datorrela, ez? Bai, misioilari erromatarrak horre jute, beraiek oitxura zeukatela jateko arraia eta olakoa, hortik, tempuratzekotik ero pasata olako geruza bat egin da, eta hortik omen datorrela, baina hori misioilario kontua, eta hor japonera eta juntzien... Olaxe. Bai, egisa da, legatza erromatarera da, eta bebai da utxibiak erromatarera da, eta horre badi tempura horli batekin. Hau da, rabak, gure rabak. Bai, geruza bat. Nik uste deitzen dietela geruza bat izatea, eta azkenean, guk egiten dugun hemen irina eta arrautzakin, arrautze estatua, bada baita, tempuran, osagaia badauzka, arrautza dauka, irina, tempuran batzuk botatzen diote, ez dauka likidorik hemen, baina arrautza zuringo bera badauka likidoa. Orduan, bueno... Izena, berdin jaku... Lehatza, esan da gure txien, rebosauta. Lehatza, rebosauta. Hore, izena berdin jaku, bakigu dela oso plater geuria, da oso tradizionala, beraz perfektua astazken honeitarako, betiko errezetak. Bai. Eta hola xeingo. Lehenengo ingo lagungarrixa. Horretarako berakatza frijitxu eta kolori hartzen dagoenean piperrak sartaginera bota eta kozinatu. Bitxartian arraina irinetik pasa, gero arrautzetik eta 3-4 minutuz frijitxu. Noixian behin, buelta eman. Legatza piperrekin eta maionez apur batekin zerbitzatu eta jan. Zor maionezista zara, Ni gure txien limoiakin beti jaten zen. Bai, ni beti maionesa salia. Gure txien maionesa egitzeoan, oin, umeak eta bai zerbait, ekiri gustatzen zaio batez ere, eta lurre bezerbait jateu, gure txien beti, horan lebatzat horan zanean, beti, eta antxoak arrautzatik eta irinatik, hartu, zulatu sardeskarrekin lehenengo lan, txas, hori oso modernoa zan, Eta ero limoizuko gainetik bota, hobeto barneratu zedin, zuloak egin da, eta hori, limoia guk asko.
Ja, nik maonesa egiz esan, bueno, hain botatzatzen, nire etxean ez da ino zerbitzatu. Eta nire familia politikoaren etxean, bakitzu zerekin da niri asko harritzen jat. Lekapatatak. Maionesa? Bai. Ostra. Lekapatatak? Baina lekapatatak saldarekin, ero lehorrak egiten dituzte. Eite dituzte lehorrak. Hau da, lekapatata batzukein, gero hor iragazi, eta hoiei maionesa. Bueno, vale. Zait. Bai, a ber, nik nuke jango. Nik ezagutzu jendea ospina botatzatzala, da azkenian maonesak bauka, bueno, limoi azidotasun hori. Orduan, hortik etorriko ote. Guk etxean lekapatata jaten ditugu, ero betiko lekapatatak saldarekin, urarekin daulanin da, porro salda bat izango asan moduan, ero baita iragazita, eta iragazita egiten dugunean hori bai, urdai azpikoarekin eta baratxurearekin egindako olio erre bat hartu, eta kainetik bota, eta maionesan, ez du probatuko etxean, ze bestela, maionesakin, badauka, adizio puntu hori, eta umek eta gerazten dira, betu. Nik patata frejitua maionesakin ez dakit nos probatu nituen lehenko baldi, eta patata frejitua maionesa, eta gaur egun, nik egia gustatzen gat. Zeinek ez dizki botatzen patata frejitua, bueno, ez ni, piloa botatzen dira. Orduan, bueno, gustuen ingunen ez dago ezer idatzea, kontua da, ezin dana falta inoiz Euskal Herrian da, baratxuria, ero berakatza. Nik uste dut, Patrik eta Zigorrek egiten, ero Euskal Zukaldaritzan orokorrean, hainbat eta hainbat errezetetan inoiz falta ezin den osagaietako bada, merkea, zaporetsua, eta era berean, batzuetan ikutu xume bat ematen diola, eta beste batzuetan, dena berakatza dana, Eta oso nortasuna handikoa, zein bertan hemen, piperren usaina baino, gehiago daukago, berakatzan usaina. Ze ondo sartzen da nik, egizan, gure txian ezin dana falta, eta hori bai, berakatziak aukeratzeko garaian, behiratu hori, trinkoak egoteko, irekiak eta holan aldala ez, ikutzen da ez ibili, baina ikusten dira zeinak ero, iluna ero, pixka atale bat ustela ero badukate, ero ernetzen hasi badira, oiek ez aurtu, oskailuan ez gorre, baratxuria oskailuan ez gorre, mesedez, beste gauza bada, zuritzen baitu hori jatetxetan iten da asko. Hartu, zuritu pila bat, gero olako kristalesko poto batean sartu, eta horrek ondo itxita, oskailuan gordetzeko. Gordetzeko? Oskailuan gordetzeko. Ez da zuritzeko, nik zuritzeko ikusi dut olan pototan sartu, eta olan kolpiek emon da, nik olan beti, tak. Honena, zuritzeko, eta asko bat. Inbarrituzunean kiloak, baratxuri kiloak batzutan tokatzen da zuritzea, ur beroa, hartu atalak atara, sartuan, utzi, minutu batzuk, atera, eta galdarreztatu bezala egiten dira. Eta egiten dira oso errez zuritzen dira. Egia da, pixka bigundu bezala egiten direla, baina asko erabili behar baituzuek gero, hobetu egiten dela. Eta nik etxian beti izate ditut, aparte ez dira beste barazkiekin egoten, holako kristalesko potoa daukat, kanpuan, eta handauzkat, ataletan, zuritu gabe, baina ataletan, eta ero behar dudanean hartzen du. Bat, bi, ero, hori beti dago, holako aldala, ilunetan eroten bada, holako toki fresko batean, hobeto, nik egia esan, zuaren onduan eskarta da, eskatan, bertan, eskura beti badezpada. Bueno, bantxe, legatza, hau da, gure eguneko protagonista. Bai. Ingo itxugu, ingo itxugu satitxo batzuk, ez? Razioa bipuziate izango dira, ez? Edo lau, hori beti izaten duguna, hemen. Bi, lehenko sopa jandugu. Gero oiaskua. Oiaskua, utziko genuen. A ber, hemen menua normalien beti izaten da, ez? Aurrena sarrerak, gero arraina, eta gero aragia. Baina, hori gehiago, ez? Ez da gehi, baina, karo, olako bikin fin-fina diela, ez tozu ez egitzen. Baina, horregatik imerda fin bat, eta lodi bat, eta razioa, 160, 200 gramo, hortik. Hori ere, jatetxetan ibiltzen ginen hor, arrainen atalean ni urte batzu behin nituen, eta hor, arraina garbitu, eta hasieran bai ibiltzen ginen pixatzen, ez? Razioa gutxi horrela pixu bat, eta hor, zenbaki batzuk egiten dira, Patrik. Hor sekreturik ez da. Hor, behitxu, enintzen inoiz ibiliko, mutilo batekin, hori, janaixa pixatzen da honak. Zebala usolan batzu, mutilo batzuk gimnasioa eta joaten dira da, 100 gramo arroz, eta 120 oiasko paparra, eta jatetxe baten ez. Baina
Etxean, baina hori da, gehiago dieta kontua, baina jatetxe batean, azkenean, zenbakiak atera inbar dira, Patri. Zenbakiak ateratzeko, zu badakizu, lebatz bakotxean, lebatz gainen, dene, hori, jatetxetan askotan gertatu baina, ez? Prezioak igotzen ari gara, normala, igo inbar dituzte. Kontua da, ero bestela, kalitatea jaisten dute, ero gauzak igo dire moduan, ze jatetxei ere igo zaizkie produktuak, ez badute prezioa pixkat igotzen, zenbakiak ez diete ematen. Eta zuk orduan, razioa daukazu, arraiana, ez dakit zenbaten erosten duzu, razioak, neurrien jun behar dute, eta hor, pixu bat hartu behar da. Egia da, egote zanean, asteak eta hilabeteak, arraia mozten, begiz, gutxi gora bera, badakizu zenbadan razioa, eta 10 gramo gora bera, ni gaina askotan, esate, baina hor, ondo ari alzara mozten da, jarri eta pun. 5-10 gramo gora bera, horri biltzen ziren razioak beti, ondo pixuan. Eta nahi ez horri biltzen. Esku hartzen zoiaz, bai. Eta gero, argi dau, gu oitxu garela, merkatuan igotza esku hausiak, da, esatezu, bueno, vale. Nero, jatetxeekin, nik ikusi jendia, azarratzen edo esaten da, joske, txakolixa 20 zentimo igo da. Joske, bera ibe igo jako, alokairua, argixa, sua, bitartekari danak, gizonak edo emakumiak igo biko daude, bai? Bito, ni lagumatekin sukaldaria jatetxea daukana, hitz egiten berarekin, da berak esaten zuen, igo dira danak gauza, eta berak aukera daukala, lehenko prezio berdinan menua usteko, baina berak esango du, kalitatea jaitxingo da. Claro. Kalitate berdinen ezin dut jarraitu neurribetan. Gaina dena da, berak ulertzen du, bere langilei ere, lehenko soldata duin bat eman bar diela, eta ero ordutegi duin bat eman bar diela. Orduan, egin alduana da, lehenko prezioetan egoteko, langile bat kendu, beste ordu gehiago sartu arazi, eta gero kalidadia jaitxi. Hor argi dago, eta berak, esaten, nik, lehenko kalitatean nahi dut lan egitea, eta horretarako, nahi eta nahi ez, prezioak igo inbar ditut. Eta orduan, nik uste besteak ulertu inbar dugula, ze hortan denok ados gatoz, hitz egiten dugunean, erosketa goten garenean egiten oin, nola igo dan dena, ez? Orain, ez da, supermerkatu da noa, eta karrua lehen, betetzea, ez da, 80 euro bazan, gaur egun egun da hogei da. Jatetxei berdina, Eurua eta atara zanean, pentsau, baina zenbat urte izango zan, atara ziren, lehenunen Instagramen ikusinan olako anuntzioak eta telebistan agertzen zienak. Eta agertzen zan, aneska bat, eta karru osoa bete dut, 25 eurogatik. Eta agertzen zan, honek, txokolatezko kopak, bakitzu horrek postrekoak. 30 zentimo, zema gutxio. 12 zentimo, besti ez dakiz zer. Eta nik izaten, nik hau bizi izan do, baina, karoko momentuan, baina hori da, beti. Ostra, lehen zurito bat, 80 peseta ziren. Claro, 80 peseta, berreta 10 peseta, eta 25 peseta txikitoa ezagutu dugu. 25 peseta. Ez direla... Nik ezagutu dut. Euro, zentimoak, Oianen edagunak eta bisok hartzen gauela, baltza gasakin, merkina, 50 zentimo. Eta guk beti itxen gauen, 3 eurotan, poteotxo bat 6 ardotxo gazakin. Guk hori ezautu du, 25 peseta gaitik. 25 peseta gaitik, eta gaur egun, nik, tamales ero zorionez, badaukat oitura gauza batzuetan, oraindik, eta ez da berdina, ez da inbehar hori uste dut, baina pasatzea dana pesetetara. Egiten dozu? Hombre, egiten dut, eta gaur egun lehen goratzen naiz, zapatilla batzuk, 10.000 peseta ordaintzea, zan astakeri bat. Claro, gaur egun, ari gara zapatillak erosten, pesetetan, bajuten ari gara, 20 piku milara, aitor gutxi gora bera, holakoen bat. Gehiago. Edo 30.000 bat. 150, zapatilla batzuk ondo daudenak horrek aiteko, media, esan dezagun, 150 euro dira. 150 euro, bide 275, hor gutxi gora dira, 25.000 pesetako. Horrekin zenba legatza aldozu erosi, 18 euro kilua ordainu dut. Nire lehengo kotxea, Patri, nire lehengo kotxea zebateatik erosina. Gaur egungo... Kotxea? Nire aurreneko kotxea erosi nuna, ez da, 500 euro baleko zan. Pero, 600 euro lakoen bat, segundo 20.000 peseta, esan, zegoen modua, kotxea. Eta egia da, egun da laro behira kurbetan pixka bibratu iten zuela, jun iten zan. Aventura. Hori ametzetan, nire ametzetan. Hemen txaukau, guk, gure erromatar
lehatza edo legatza... Erromatarre da, bai? Erromatarre da, hau da, arrautz estatua. Bai. Eta hori minututxo pare bat, alde bakotzetik, eta gero, zigorren etxean, limoiakin. Lehen, orain zer gabe. Nere etxean, hau da, txorienen, maonesa eta pikilloekin. Pikilloekin zer geratzen da gaixiki, Patri? Zer ez? Ezer. Orduan, relazioa ez hauztazu, bi. Bi bai, baina hor jolastu inbar duzu. Claro. Txiki bat, eta handi bat. Hori da. Eta bustantxo bat. Hori da. Baitxo. Eta hau, gero, letxuga, a ber, hau, tipikoa da, gaur eguneko menuan, patata batzuk eta letxuga. Be bai. Hori, nik uste dut ia danian atatzen dela. Hemendik esan dugu, gure deialdia Euskal Herriko menuan jatetxe guztiei, patata izoskutua ez erabili, mesedez. Ze Patrita ni bestela eskara jungo. Bueno, agian bai, baina, bueno, aldala aukera mesedez jarri patata freskoa. Hori ez seinale ez, jatetxe bat ikusteko onna dan edo... Bai, a ber, presioan, nik egizan ez dakit zenba balio duten patata izostuak. Ez dakit, ez ditut inoiz erosi. Ba, petzeta garrezti xak izango dira, Ez dakit, baina ja, izoz gaioan toki okupatzen nahi zezki. Orduan, gaizkiari gara. Ez daude gozuak. Bueno, alde esateko, zer, askarriten direla? Hoxe, ez? Igual, bai, erosua diela, inbeste ez garbitzen da. Da, zigor hau, tradizionala izateko, hau da, asteazkenetako errezetan sarixa izateko, berrexi ostotxo bat. Ez duzetan, hor, zen ez duzatia, Politxa, dotoria, hemen txe, gure, lehatza, erromatare dara. Eta honek hona dauka bakizu ber? Labanik ez dutela, ber. Hori gisa? Etxolaxe. Etxuzena. Gaur maonesakin jango zo? Ni pikillokin. Maionesakin aurrena lehatzen edo, jakin nola, Maionesa, claro, goxua da, baina eskutatik da ditu zaporea, Ona da, nere arrainegikua. Hor, algorta? Ona da, nero ez dakit, baina oso goxua da, bai? Aldo bere arrainegixan izena emon? Ez, bueno, algortako arrainegirik onena. Gaur, txorienen zuentzako, eta bihar osteguna, hemen izango gara, beraz, zuek arratzalde gona, pasa? Hori da. Bihar. Bixare etorri ona. Agur.